Abenduak 24 da. Orain dela ordu batzuk gaba egin da eta Olentzero lotan jarraitzen dago. Oiba, opariak bidaltza astu jak, ez dit emango denbora. Olentzero, harineketa baten esnatu zen eta pentsatzen hasi zen zer egin behar zuenari buruz. Opariak bidaltzera joan behar naz, eta ez dit emango denbora. Idaztei itxasuko dut, baina gero ostoren laguntza eskatzera ikna. Ordu gutxi geratzen ziren eguzkia ateratzeko koskorrak topatu ebasanean. Etorri. Kale, kostora, laguntza dago opariak banatzeko. No eguna eta urte dutzuek laguntzak emango biderazko. Eta guztiak batera hasi ziren opariak banatzen. Hemen, honetan itxiko dugu oparia. Izar bat jarraitu dugu eta oraino ailegatu gara. Opari batzuk ekarri dizuete. Opari hauek jaikoaren zioa ditu. Hori etorri. Eskerrik asko etortzea baitu. Opariak hau dira. Urrea, Bizentzu eta Mirra. Izan behin, jaiotzako kanpamentuan, Olentzero paraguaio bat. Umeak asko maite zituela. Lagunonez, opariak utziko zituen, zuhaitzaren behar. Opariak! Argiak piztuta topatzen ditut, kalera irteten aizen orduan, iluntzean norpisten ote ditu, argi horiek eskutuan. Atzo itzaltzen ikusi nituen, goizean lanerantz nindoala, gaua erretiratzen hasiatzen, eguzkia jalgitzen zela, argiak ona dira, jakin nahi nuke, nola, jakin nahi nuke, nork zer pizten dituen. Jakin nahi nuke. Nola pizten diren. Jakin nahi nuke. Nola
seguimos con la reunión de hoy, que será el siguiente punto que tenemos es... Bekietan ere desioak jakin nahi